Bye. Irwin, ¿dónde Irwin? Así yo que estaba. Ondio, fikirarik eta berzo eta horrea. Eta bat, gehitu bat hori ez ala, segitu bat edo radio loiolara edo horra komisiñore dorra. Eta ez da, ez telefono numanik ez ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit, ez dakit. Hasi zen kate biernez? Ba... Lehen hau guakoa... Hona, ketako? Eben, lehen hau guakant dioko horrego nuzkidia zer dere merezio. Ondo begitu eta gero bertan itxi. Bai. Da bigarren na? Ba, gero ba, itxiak edo, zego, txipatzen. Da guzko, ez... Ez ara zumaitia osasunen gure. Ah, bai, bai. Ez ara zumaitia osasunen gure. Bai, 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 bai. Azten hori? Ez, hori... Bueno, hau oie hartuta dut egin, ez? Bueno, lauko aio egin, lauko da, eh? Haxe kanteak ike, ikotera dute goinen, dutenteak era. Rungo maso alta mañeri ikona? Ez behar lehenengo, lehenengo kual lehenengo. Lehenengo, kasi. Berse kanta. Hori Maurizia katatu dut, agladin izan dazetan, nekazara bentanetan. Nekazara bentanetan, mutizarrak engainetan. Engainetan. Ba, ba. Ez, ez, ez. Eko zekatu bai? Eko zekatu bai? Eko zekatu bai? Eko zekatu bai? Eko zekatu bai?